Nagorenaz, Bergarako udaletxetik nator eta Bergarako udaletxeko hezkuntza teknikaria naz. Saio bi egin die eta ni bigarren saio honetara bakarrik etorri naz, eta ni momentuz oso gustora nau. Diputazioek egin gure da dena da, sortu gure da un marko bat, Gipuzkoa mailakue, udaletako gazteria zerbitzuek definitzeko marko bat, bai? Eta eskaintzen dabizena da, eskema bat, ondino amaitxu barik eta osatu barik dabilena, baina guretzako udaletxeetako oso baliogarria izango dana. Eunate naiz, Eunaten Zinaz, Irungo gazteria teknikaria. Niretza nahiko modu arinean, antolatu bideratu eginda, errasten du gure lana, lantaldeak martxa dinamika dute, parte hartzea kontuan hartu eginda, eta niretzat errealismokin antolatu eginda, ez da oso horrela. Gustora, moderatzaile moduen etorri den pertsona bebai, Fernando oso gustora, asko gustatu jate zelan erundaben bilera, eta ondo. Ni gure doana da, hau benetan zeozer praktiko izen daitela gero udaletxerako. Hau da, ez daitela gelditu dokumentu utz baten. Benetan, marko erreal bat izan daitela, eta guk herrizetatik gero bai alderdi politikoekin eta bai gainontzeko udaleko departamentuekin referente moduen erabilia izeteko behitxu. Gazteria zerbitzu bati buruz berbaitzen dugunien da, hau. Niri gustatuko litzaiake bukaeran, hori lehen aipatu dana, irizpide batzuk bateratuak izatea, eta baita benetazko implikazioa lortzea, proiektu bizirik izateko eta ez kajoi batean gordetzen den dokumentua, benetan erabilgarria izatea eta bizitasuna mantentzea. Aportazioa agian ondo legoke kontekstua edo markoa denok argi izatea. Guk badakigu gure bileretan zein den egin behar dugun, landu behar ditugun puntuak, eta agian ikusten ari gara faltatzen dena da kontekstua denok argi izatea. Azpimarratzea zergatik den importantea sistema bat definitua izatea eta gauza guzti horiek, igual makroan. Gure komentau da gero hau maila politikoen be landuko dela, orduen, gustauko jaten jasotzie maila politiko horretan ze emaitza edo lortzen da biesan.